Oñati goizeko 8:04 ez dau bizikletan urteteko hain hiro honik, baina okerra babe izan zeiken eta gaur urten biharra dau. Gutxienez arlabaneraino izan be gaur Dorletako Ama Birjinari eskerrak emun eta babesa eskaketako eguna da eta bertan juntoko gara dozenaka zikloturista. Neu ez naiz bakarrik fango. A ver, Juan Luis, torrena. Presentazioa idazu, presentazioa hemen, jendiana. A ver, zentzu da nahi. A ver, Jose Ignacio. Baina inorrek ez dutza Jose Ignacio esaten. Albi. Jesus Mari. Beste bat. Txumi. Gorka, hau bizkaitxera dute, etortze. Bizkaitxera ez, Honen ian, oiarrek oso, izan joten nota. Hori, Amari, jefe de la tele. Horri, jarraipena horri. Hori da. Bide luze. Horre, bide mozaik esanka horre. Bide luze. Bide luze. Hau? Txiki. Bai, txikina da. Bide otako mutilko estarra. Besti honek, Ortiz, Jon. Eta hor. Berraondo, ez da urten gura. Jefe fila zin ja. Manager, ez da? Juan Mari. Eta hau du, hau sarrena. Horrek, nahi. Esperientziak eixen dokonak, Bueno. Hemen ez dago aparteko gine. Bueno, Juan Mari, prest, gaurkorako. Bueno, alein egin gutxu. Gaur egun berezixa edo, temporada zira edo? Bai. Lehengo eguna betik martxuan izaten da eta atzena oktubre aldea. Eta gaur lehengoa, ez dakit urteaneako zaindaixai edo babesa eskatu, ez? Bai, beti. Danen dago hemen estripuik egon. Eta zein ja plana gaur, zein ja plana? Bueno, hemen digara ino gun, eta han argazki bat atea, lora geruan, eta go bueltan amarretakoa. Nahi bozu zangutut izena, tartufuan dugu amarretakoa. Hemen zuek medizia apura zuen, jaiten duzu hemen? Edadian? Bai, neiko, bestela ben neiko nauzi gare, hemen da, kastia faltaria hemen, kastiak. Betean no jentia hemen, Bai, betikoa dionek. Kaste jentia falta hemen. Zu, launtasunakin? Elektriko? Loren pixuak. Loren pixuatik. Vale. Orduan, barkatuta orduan. Gauza garra elektrikoa, Hau da mundutik gauzeko mena. Disfruta etxeko kristona, Bai hemen eta mendixan eta... Daneako. Bueno. Egunon, Juan Martín. Gaixo, egunon. Ergarrai jarrite. Hori. Alba atien itxi. Hoi da. Zema juntoko orduan, gaur askoan. Nik uste zeretik Gasteiz aldetik atorrenak eta ero hamen baiaratik izatzen eta Mankablik, 40 horri zeago da, geldik jaztuta geldik. Moen izkoago da.
Etxetik urten du goizeko 9:00, eta dagoeneko arrasaten, oingo zana ondo. Hiru dabe, portatzen dabe, jateri, eta aberba, alaxe guztun dozkun. Arlabanea baitartian behintzak. Atxabalta atzien itxi eta taldi hodoia. Eskoitza bidian, jo Arlabanen gora, aldapa gora azteko. Eta lora kortxe ikusituzu, Dorletako amazain dauta. Gustura, koherrian, ambiente honean. Eta baina, noi bergarrok eskaintza eta ingo xaude ama Virginai. Eta, dano, hartuko saldatxo bat, omen dauta. Alberto, zer, saldia honaketan? Bai, bueno, pixkate jentia, epeltzen duen, aparte behotuko ziren beti gora igotzen, baina salta pixkate emon da, bai. Dorletako txori indolei elkarteko, juntatzega, eta, oixo, pixkat jentia ilusio txori. Hau, saldia eta urtero egin duzu? Bai, iez hasi ginen, bai. Ze Gazteizkoak eta talde bat etorri da, eta beste talde bat abixo euskontxela Vitoriana gontxe da torrela bidien, bai. Eta, bueno, bintzete itxuratxo bat emon, gatzan zer dauen da, torri deixen gentia salda, ez da, bai. Detaile, zuen partetik, Bueno, detaile txo bada, azken nien, lotuta gare Dorletako ama Virginiekin, bueno, gentia zela oitxuri daukan gaurko egunez, ona kaminotik etortzia, besan du, aprobetxo bio, derekin harreman txo bat euki, eta era hortan. Kaminoa gainera, oin hainbeste trafiko estabilela hemen, kaminoa nola ondaute gondan, badau bakarrik alternatibo hemen, eta oin ez da behitza trafikoik eta gaurko primero nuetzako behar. Bai. Eguna zela ya? Esateko hasi barri eta geu harritxute gaude zema jente dabilen. Eguraldi txarra eguela anunziote, da pentsetan gauden hemen banakak etorreko zirela, baina taldeka eta Gasteiztik eta bigarren talde potolue da. ZVP bai, Oñatiarra, Bergarra, pozik gazgu. Detaile honek atzagarra hauek, Hoi da, zelako detaila eta zelako ideia ona, eskertzen da, mila esker, bai, goxo da. Urtero etortzen zarete? Urtero baina azken 2 urtetan ez gara etorri. Pandemia dela eta, 2000-garrenean, 20an izan zen azken aldia etorri ginena, eta ordura arte, bizkara etorri, gaur izan. Zaren mugazte arkatzea, inpernua ondo ezagutzen dut, pare bat aldiz bertane. Gaur zure bitartez etorren ez nio, zure zeakin etorren ez nio, zuen taldiakin da eskerrik asko, gustu etorren nahi. De acuerdo, Unamuno aldeti, no? Unamuno esan da, eta bai, lokatzakoa gea, eta hemen ibiltzea gu, ja nahiko betean duak, baina. Bueno, sasoia bako txue eta segi holaxe. Bai, horrela bai. Bai. Oin tartufoa? Bai, oin amarretakoa ingo. Baina sartu eta pixkat txiste batzu bota, eta gora berak, eta aberde proiektuak, eta horrela, eta baina hori. Oin amarretakoa eta guen artea relazioa. Hau da, demoraldi hasieran eta bukaeran beti gauza bera egiten dugu. Loreak ekartzen ditugu ama Virginiari, errezo bat egiten dugu, eta gero bukaeran, demoraldi bukaeran, eskerrak ematen dizkiogu. Ezaidazun ere ilargi maitia. Oxerra, hemen goitia etor jendia,
Bai, goiti batez be. Bueno, harritute ez, beti izan du, ez da, Ama Birjinekin loturie, betik alabati datorrela, eta lehen be, holaxea hasi izan, hau mugimendu pixkat Ama Birjine izendatzeko txirrindularien zaindari, eta hola, orduan, gehu harritute gaz, bai. Hoienetik gutxi? Hoienetik gutxi, ez da, izepastan dan. Eskoitzarra beste ikusten, arrasatearrak oin bidien datozela, ez da gigu zepastan dan. Bergarra gor. Bergarra, bai, lehenengo taldetxue bergarrak izen da, eta oin izan duzko bidien datozela arrasatearrak. Aber, ailegetan dien. Bueno, Mondrabetik? Bai. Birjinana, urtero etorten zai? Urtero. Hasieran da bukaeran. Da bizin betxatean egunen baten bai. Fedia o tradizioa? Da, fedia gutxi. Tradizioa? Horide. Barruraino sartua motibu Abendainoko kideak ea, baina leno etorri da beste guztiak eta gu pixka mantxoago eta bueno, eskaera ean behar dugu eta urtea ondo di joan. Kaletasun handia dago Gasteizen bizikletarako? Gehiegi asko, hori oso polita da eta gainera Gasteiz badakizu ez dela hiria baita ere nahiko zabala eta jendia baita hirian bizikletarekin, txirrindakin asko ibiltzera eta bueno, badago baia, zaletasun asko bai. Saldarako iritsi zarete edo ez? Salda, egonda hemen? Ez, hau haintzen bertan aiatu gea, azkenak badirudi izango garela, baina bueno, salda beste toki batean hartuko dugu gero. Laburren urtean lehenxeago etorri behar, pixka goizeago jeikiko gea eta aiatzen baldin bakea salda hartzeko. Saldi dana bukatu, Alberto? Dana, ez barik gehatu gaia. Exito, Gainera danak eskertu inuzkue, aparte de ona dauela, berua, komunikakoena eta traua golpe eran polikipo irateko eta oso ondo gustora, jentia oso gustora. Esan oskue, idea hau ez galdu eta dator urtean ikusi gaitxezela. Bai. Hala izango. Bai, geuri komunikako, ambiente pixkatipini eta era hortan gainera ziklismoa bizideo jentiak berantzako hau egun berezizia da. Eta gu guztu ikusten doga ezer da gatza batera jentia, hainbeste jentia agertzia, ez? Jendian fanetorrixa eten bai izan da hemen Arlabanen, Ama Birjinan inguru honetan. Gasteizko jende asko, debagoieneko batzuk, arrasatearrak, bergarrak, gure taldetxua. Hain justu bergarrek gaurko egunari akaberia zela muten xabein, ikuste afango gara bain. Bueno, ¿sos itxio zue edo zer? Danak itxo? Dana limpio. Hau da bizi modu hau. Maila hori emoten da maixan, bizikleta maila. Bueno, Maria, goiz agarra pasatu. Eskerrik asko, danagatik, neure izenean da, goienan izenean da, denboraldi hona alti dizuela. Vale.